Lehenengo gaia, nire ustez, bigarrenarekin batera, bigarren parteko lehenengo zatiarekin batera, izango da matematikak ulertu eta barneratzeko behar dan edo egin behar dan bidea, bai? Gure helburua izango litzateke gure umeek hau ulertzea. Niretako hau oin momentuan nola begiratzea da jeroglifiko bat begiratzea moduan gaur egun eta ohituta nago holako gauzak egiten. Ba, imagina hau gure umeentzat, bai? Edo gure ikasleentzat. Jakin behar dute irudikatzen, eta ume askok ez dakite irudikatzen, ikusiko dugu moduan hori, eta gero gainera irudikapen hori pasatu behar dute hizkuntza matematikora izango litzakela 3 + 2 hori pintza. Gure helburua izango da, pauso guztiak ondo egiten baditugu, ez da irudikapen hori ere alde batera utzita buruz egitea, bai? Astrazioa ondo lortu badute, irudikapen hori ere ez dute egin beharko, bai? Baina bueno, hori praktikarekin ere lortzen da. Bueno, ba, hori lortzeko, nik geroz eta argiago dekot asko landu behar dela autonomia, bai? Eta erlazioak. Erlazioak ondo egiteko autonomia ondo landu behar da, bai? Eta gero bain importantea den eta argi ikusten den edukazio emozional horrekin doana, autonomia doa oso lotuta horrekin, bai? Bueno, hemen ikusten duzuen moduan, autonomia esan dudanean, lehenengo gauzan eri behintzat etortzen jatan aburura da Montessoriren eskolak, ezta? Eta pedagogia. Nik argi itxi behar dut ointxe ez dugula Montessoriren pedagogia jarraituko, bai? Bai erabiliko ditut, edo azalduko dizuet, beraiek erabiltzen dituzten material asko, gero ikusiko dugu moduan, bai? Material horrek dia oso ondo dauz, erlazioak egiteko, eta baita ere asko gustatzen jata autonomiako zati hori asko lantzen dalako. Eta nire ustez oso lotuta dauzelako, bai? Ezinbesteko dia erlazioak egitea gero ikusiko dugu moduan kantitatea lortzeko, ulertzeko, eta kantitateak zabaltzen dio atea zenbakikuntzari. Bueno, Montessoriren eskoletan, eta hau ez naz, ez dut sakonduko asko, bai, ez da gure gaia, baina esan ginke gelak hiru zatitan banatuta dauzela, bai? Egunerokotasuneko aldea, zentzolearen aldea, eta gero matematikako aldea. Matematikako aldea ikusten duzuen moduan lau material daude bakarrik, eta lau material horiekin nahikoa. Bai, ikusten duzu ez dela inbiar gauza handirik. Gube ikusiko dugu hori bigarren gaian. Barra gorriak, glitxiazko zenbakiak, kaxa, zenbakiak eta fitxak, bai? Sentzoriala da, hori momentuan landuko duguna eta egunerokotasuneko gauzak ere. Egunerokotasuneko gauzak laguntzen dozkue asko kantitatearen kontzeptua ulertzeko eta autonomia lantzeko. Eta sentzorialak laguntzen dozku, bueno, beraiek egiten dutena da bikoteak egin eta ordenazioa. Guk gauza gehiago egingo ditugu horretaz aparte, bai? Baina beraiek bikote egiten dituzte eta ordenazioak zergaitik zenbakiak ordenatu behar direlako eta bikoteak egin behar ditugulako kantitatearen kontzeptua ulertzeko, jakiteko zein dago, nun dagoen gehiago, nun dauden gutxiago, zeintzu diren berdinak, bai? Ze zenbakiak azkenien kantitateen ordenaketa bat da, bai? Bueno, ez naz gehiago sakonduko, hori bigarren gaian ikusiko dugu. Bueno, oinarrituko gara baita ere Piagetek esaten dituen ezaugueretan. Piagetek hiru ezaguera desberren ezarri zituen. Ezaguera fisikoa, ezaugera logiko-matematiko eta ezaguera soziala. Zergaitik sartu dut Piaget? Bueno, bania zen nintzenean matematika manipulatiboekin, lehenengo gauza pentsatu nuen izen zen, ba, Piaget irakurri behar dut. Eta egia esan oso astuna da. Eta gero esango dutzuen badan moduan, aurrerago, nik beste liburu bat komendatuko dutzuet, oso harina dana irakurtzeko, eta oso ondo ulertzen dana. Eta bueno, ba, horra agertzen da hau, ezaguera fisiko, ezaguera logiko matematiko, ezaguera soziala. Berak esaten dabena da, ez dauela bat besteak gabe. Hau da, ezaguera fisikoa da, gu begibistaz ikusten ditugun objektuak deskribatzea, ba, gorria, handia, erremea, deko koska batan, bai? Ezaguera logiko-matematikoa izango litzake gehiago, nik bi objektu ipintzea eta esatea adibidez. Zer dauke berdina edo zer dauke desberdintasun bi objektu horrek? Orduan, lehenengo, gure garunak, egin behar dabena da, ezaguera fisikoa aztertu, hau da, begiratu egiten ditu eta berainen ezaugarriak ipintzen ditu
multzo baten batenak eta beste multzo baten beste batenak, eta gero ezaguera logiko matematikoaren bitartez inber dituna da bi multzoak parekatu, bai? Eta ikusi ze ezaugarri deukien berdinak eta zeintzuk desberdinak. Eta ezaguera soziala izango litzateke ahoz transmititzen duguna, bai? Sozialki, bai? Adibidez, hori izan leike bat, bi, iru, lau zenbakiak oran esaten dugu guke, erderaz esaten dugu 1, 2, 3, inglesez guan, bai? Hori izango zen ezaguera soziala. Piagetek esaten dugu matematikak ezin direla erakutsi ezaguera soziala, sozialarekin, hau da, ahoz ezin direla erakutsi, ezin dela ezaguera logiko matematiko bat egin bakarrik ezaguera fisiko barik, bai? Ordan, hirurak eman behar direla matematikak lantzeko. Hau da, gomendatzen dut zuedan liburua, Constance Camillena da, eta da El niño en la infancia, bai? Eta hemen oso argi ikusten da. Esan dut zuedana aurretik. Al igual que el conocimiento físico, el conocimiento social es un conocimiento de contenidos y exige un marco lógico-matemático para su asimilación y organización. Igual que el niño necesita un marco lógico-matemático para reconocer un pez rojo como tal, conocimiento físico, necesita el mismo marco lógico-matemático para reconocer una palabra fea como tal, conocimiento social. Para reconocer una palabra fea, el niño necesita realizar una dicotomía entre palabras feas y palabras que no lo son, y entre palabras y cualquier otra cosa. El niño utiliza el mismo marco lógico-matemático para construir tanto el conocimiento físico como el conocimiento social. ¿Bai? Orduan, honekin ikusten dan ikuste dut, ze garrantzidekon erlazioak egitea. ¿Bai? Eta logika matematikoak azkenien ez digula bakarren matematikarako balio, gure bizitzan balio duzku. Vale, guk ere erabiliko dugu Brunnerren teoria, asko erabiltzen dugu, bai, eta horretan oinarrituko gara ekintzak, taldeko ekintzak egiten ditugunean edo bakarkako ekintzak egiten ditugunean, bai? Brunnerrek esaten dabena da edo zer gauza ikasteko eta batez ere matematikak hiru pausetan banatu behar ditugula gure ekintzak eta holan saiatuko gara egiten beti. Ekintza printzipala, bai, izan leikela manipulatu edo jolas bat. Bizi izan dugun horren irudia egin behar da, ikonika esaten dana, eta gero paso behar da simbolikora. Gure kasuan, hizkuntza matematikoa, ze hori da ikasten gabizena. Guk zelan deitu diogu horri, ba, bizi, arrazoitu eta irudikatu. Bizi da manipulatu edo jolas batekin, arrazoitu ze guk galdetuko dugu, eta irudikatu, pos hori irudikatuko dugu, bai? Eskulan bat egiten, adibidez. Vale, hemen ikusiko dugu ze lau erlazio mota da banatzen, erlazio motak dira. Posizioen arteko erlazioak egitea, objektuen ezaugarren arteko erlazioak, konta daitezkeen magnituden arteko erlazioak eta magnitude jarraien arteko erlazioak, bai? Posizioen arteko erlazioak, osea espazioaren lanketa, horrek zabaltzen digu atea geometriari. Objektuen ezaugarren arteko erlazioak zabaltzen dozku logika matematikoari. Bai, izan dugun ezaugera fiziko hori. Konta daitezkeen magnituden arteko erlazioak, hau da, kantitatea lantzea, zabaltzen digu atea zenbakikuntzari. Eta magnitude jarraien arteko erlazioak zabaltzen dozku atea sistema metrikoari eta neurketari, denborari eta hori guztia. Azkenengo parte hori ez dugu ikusiko, zen ikuste dut umeak dauzen adintarte honetan, ez dauzela prestatuta hori lantzeko. Ez da lehengo mailan, ez da bigarren mailan, esta eta hirugarrenean esango nuke hasi aldala horrekin. Bueno, logika lantzen dugunean jorratzen ditugun hiru aspektuak. Ikusiko dugu erlazioak topatu behar ditugu, bai? Eta ezaugarriak antzeman behar ditugu eta ezaugarriak aldatu behar ditugu. Erlazioen topaketa horren barruan sartuko dugu bikoteak egitea, sailkatzea eta ordenazioa. Orain hemen ganetik ikusiko dugu gauza batzuk eta gero bideoetan agertuko da zelan bikoteak zelan egin, zelan zeikatu, zelan ordenau, ezaugarriak antzeman, ezaugarriak aldatu, bai? Oso garrantzitsua da, ipini dut hemen, hau, jolas librea, zergaitik. Bueno, ikusiko duzuen moduan, agertuko dize material gehienak ipintzen dau hiru urtetatik aurrera direla eta noski guk ere bi urteko gela dugu, bai? Orda, nik gomendatzen dutena eta gero bideo baten ikusiko dugun moduan, izango zen bi urteko gelan jolas librea egitea. Baina pixkat, inaldoguna da gela diseinatu, bai? Orduan, erlazio horrek beraiek bakarrik topa ditzaten. Eta hori urrengoko bideo baten ikusiko dugu.
Bueno, bagoaz erlazioek topatzen. Bikoteak egingo ditugu lehenengo, bai? Hemen ikusten duzuen moduan, hiru lau urte bitartekoentzat. Mentesoriek esaten duen bezala, bost zentzumenak erabiliko ditugu, bai? Ikusmena, lehenengoa. Koloren arabera, formaren arabera eta neurriaren arabera egingo ditugu. Luzeraren arabera, diametroaren arabera eta volumenaren arabera, neurriaren barruan, bai? Ikusiko duzuen moduan, bideotan, zelan funtzionatzen daben honek guztiak. Entzumena. Bueno, banik entzumena erabiltzen dutena da bakarrik botellas de sonido. Materiala hemen zelan egiten dan agertzen da, baina nik ere igoko dut dokumentua, bai? Usaimena. Frascos de olores, be bai, zelan egiten dan. Ukipena. Eta dastamena. Urrengo pausua. Hori da, bikoteak egitea. Beste gauza bada, sailkapenak egitea. Hiru eta bost urte bitartekoentzat. Ordenazioarekin batira, kantitate nozioa barneratzen laguntzen digu. Koloren arabera, egingo dugu sailkapenak, polikuboak erabilita. Objektuak ezaugarri baten arabera sailkatuko ditugu, insertableak. Material estrukturatua erabiliko dugu, bloke logikoak. Eta gero, ordenazioa, lau eta sei urte bitartekoentzat. Elementu talde bat ordenatu behar da ezaugarri baten arabera. Ezaugarri hori gutxiagotik handienera egin daiteke edo alderantziz. Komenigarria da bi eratara egitea. Kolore argiago batetik ilunago batera edo alderantziz, hori da Montessoriren koloreen kaxa. Luzeraren arabera Montessoriren barak edo errekletak erabiliko ditugu. Diametroaren arabera ordenatu bat tornilloak adibidez, eta volumenaren arabera ordenatzeko badaikogu Montessorien torre marroia eta eskalera la rosa. Ezaugarriak antzeman. Hiru eta bost urte bitarteko entzat. Ez da erlazio bat topatzea, kasu honetan talde bat eginda, egitea da, denak kontutan izan behar ditugu. Kolorearen arabera egingo dugu taldea, polikuboak erabilita edo bloke logikoekin. Ezaugarri aldaketa, bost sei urte bitartekoentzat. Ezaugarri aldaketak importantzia galanta dauka gero eraiketak ulertzeko baita ere geometrian. Eta horretarako erabiliko dugu ezaugarriak aldatzeko makina. Eta hemen agertzen da Maria Antonia Canals, dala ba, niretzako matematika manipulatiboen inguruan dauen pertsona dituena, berekin bat gauza askotan dator, eta berak egiten du esperimento bat, gero ikusiko duzuna azken bideoan, jakiteko umeak prest dauzen zenbakikuntzarekin hasteko, eta horrela bere irudiarekin amaitukot bideo hau.